Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Podcast hau igotzen dugunerako irailak 30 izango da, nazioarteko podcastaren eguna. Eta gutxi batzuk gogoratuko duzue 2020an egin nolako horrelak saiakera bat nola iritsi nintzen ni podcast gintzara. Gaztelerazko podcast batzuk gomendatu nituen, baina bukaera partean ebai euskarazko podcast batzuen inguruan hitz egin genuen eta podcast gile batzuekin elkarrizketatu. Asper sentsazio hori ekiditeko, ze saio hori ezen bereziki ondo geratu, gaur gonbidatu bat izatea pentsatu dut, eta garai horretan elkarrizketatu ezin izan nuen, Oier Arantzabal ekarri dugu mikrofonoetara. Bueno, ez dira gure mikrofonoak, baina hori hitz egingo dugu gero. Euskarazko podcast gintzan erreferente bihurtu den Oier Arantzabal da, eta pixkat postu naiteke, garai haietan ezin elkarrizketatu izana, zer azkeneko 3 urte hauetan gauza handiak lortu ditu. Beraz, asteragoaz, eta hasi baina lehen zorionak, zuek ere, nazioarteko podcast egun hontan parte zeratelako. Asteragoaz, ongi etorriak, Marruma Kulturalen, solasaldi berri batetara. Marruma Kulturala. Kaixo, Oier. Kaixo. Ongi etorri esan Marrun, baina norbaitek entzungo du bereziki ondo entzuten zaigula gaur, eta bideoz ikusten da denak ikusi dugu dute bereziki leku polit batean gaudela, non gaude? Ulu estudioan. Altxatzea kostatu zaigun Ulu estudioaren A-B gelan gaude. Hasi baina lehen, zorindu nahi zintuzket, zu ere bai, hor metapodcast pixka bat, hau 2 hilabeterenago goratzen gabiltz, baina irailako 30. Nune ongara irailako 30-ean? Ni espero dut beste podcast bat grabatzen. Vale. Ni ere lanean, espero dut. Baina zorionak eskerrik asko, podcastaren egun honengatik. Ez dakit nondik hasiko zinateken hitz egiten, edo kontatzen, zu ona iritsi izanaren trajektoria hontan. Non jarriko zenuke hasiera puntua? Nahiaina luzaz genezake, Ze azkenean podcast gintza ez da historia kontatzeko beste modu bat baino. Nei historia kontatzea gustatu izan zait, kazetaritza gustatu izan zait. Orduan, luzatu nezake ez, hasi ninteke bilatzen nondi datorkidan hori ez, baina podcastetara lerratuta estatu batuetan, esango nuke, bidaia bat egin genuen estatu batuetara, intzarekin, ere bikotearekin, eta hilabete bat pasa genuen bertan, autoan zeharkatu genuen. Eta zein zen duten ruta? Ez beste, ez da holako, hasi ginen Floridan eta amaitu genuen New Yorken, baina, pasa genuen estatu batuak igaro genituen erditik. New Orleansetik pasata, Chicagoraino, ez? Baina, bidaia hori autoz izan zen, 6.000 kilometro autoz, zorokeri bat egin genuen, eta bideo horretan podcast asko entzun genituen. Zergatik, bidaia estatu batuetara? Nuen gogoa aukera izan dakoan alako bidaia bat egitekoa, eta aukera sortu zen, ez? Ni badokat miresmen bat estatu batuekiko, zenbait gauzekiko, ez? Beste gauza askorekiko ez. Baina estatu batuek badituzte zenbait ezaugarri oso kuriosoak. Ez? Etorkinen herrialde bada, alegia inor ez da bertakoa. Bertakoak zapaldu zituzten, ez? Baina bertan jatorri askotariko jendea dago, eta horrek eragin die beraien izateko eran. Eta hor badaude zenbat osagai oso interesgarriak, kulturalak eta harremanetarako. Eta horrek, erakartzen ninduen, estatu batuetatik. Esaten dute, beste gauza askorekin hiperkritikoa naiz ere bai, eta iruditzen zait gizarte bezala badituela sekulako
arazo eta handikapak, ez? Ikaragarriak. Eta gainera nahikoa dara joatea hori ikusteko, ez? Eta tira, horrek erakarrita. Aukera sortu zenean, joan ginenara. Eta han, hori, bidaia, autoan egin genuen bidaia ura, igaro genuen irratia eta podcastak entzuten. Eta hor sortu zitzaidan gogo esan nuen, hau, eraman behar dugu gara, ez? Eraman, beti ere soberbia puntu batekin, ez, hemen bazegoen ja irratia, kalitatezko audioa, jende asko parte hartu, ez, lan hori gutxi etxinei, baina bai, Estatu Batuetan sortu zala mugimendu bat podcastaren inguruan oso interesgarria, eta, haren gauza honak ekarri nahi nituen, edo egin nahi nituen hemen euskaraz. Bai. Zein izan zen deskubritu zenuen lehenengo podcasta? Lehenengo podcasta This American Life izango da, segurazki. Mitiko bat. Bai. Eta han irratian entzun nuen, enuen podcast gisa entzun. Zean irratian ere emititzen da. Eta, harrapatu ninduen. Okerezpanago sekta batean infiltratutako, edo sekta baten inguruko reportaje luze bat zen, entzun nuen lehenengotakoa. Eta entzun nuen Chicagora bidean. Eta, harrapatu ninduen kontakizunak, ez? Nola kontatzen zuten, zeinen freskoa, ez? Fijatzen lin bazara, Estatu Batuetako kontagintza oso berezia da. Haukate abesteko, hitz egiten daudenean ematen du daukatela melodia bat. Ez da bat ere engolatua, hemen irratiko ahotsa izateko oso goian egon behar duzu, ez? Oso, hemengo irrati kultura da oso irratia, ez? Eta ahotsak egon behar du oso goian da oso lodi, ez? Han ez dute hori egiten. Beste modu bat daukate, eta askotan sentsazio ematen du zurekin kafe bat hartzen ari direla kontatzen dizuten bitartean. Horrek ez du esan nahi ez dutenik ondo ahoskatzen, baina naturaltasun puntu horrekin zaitu dute. Ez dira inoiz azten musikarekin. Ez dute musika lar erabiltzen. Hemen ohitura dago, bildurra dago, utxunare bildurra diogu, eta nahikoa da telebista ikuste, ez? Telebistan ere, irratian ere bai, baina telebistan ere musika jartzen dute baita, ezin da egon zati bat musikari gabe, ez? Eta han, fijatzen balin bazara, This American Life, Radio Lab, edozein podcast haundi hartu, edozein podcast haundi esan nahi dut kontagintzari begira, eta ez dira inoiz musikarekin azten. Beti ahotsa azten da, beti mezua. Mezuan sekulako fedea dute, beraien buruan fedea dute, eta nabaritzen da. Eta niretzako hori oso potentea da. Niretzat podcast bat ez da inoiz musikarekin hasi behar. Sekula. Hori da arau bat, niretzat. Nire buruari jartzen dio dana, Baina bai, badaukate olako kontagintza fresko bat, eta ni harrapatu ninduen, nola egiten dute hau? Zein da honen sekretua, ez? Zein nintzen entzuten, aztertzen nola kontatzen zuten historioa, ez? Nola egituratzen zuten edukia, ze teknika narratibora heltzen zituzten, ez? Baina beraien ingelesak ez du hortarako laguntzen. Ez dut uste hizkuntza kontu batenik, Ez dut uste. Ni ulertu gabe, ze ni ingeleraz, baina bai kapitulu batzuk jetxitu ala entzuteko, eta ematen du abesten daudela. Bai aldiz, jarraitzaia naiz oinordeko diren radioambulante, raras podcast, horrelakoak, diala berdina, baina Latinoameriketan egiten dana, hemen egiten ez dena, esan izun, horrelako zerbait egin nahi nuke Euskal Herrian. Baina, ezberdin somatzen dut radioambulante bat, eta ingeleraz diren beste saioik, zatik, hartzen dute jende bat, edo nor, kaletikan, eta hori, ematen du, abesten daudela bezala, edo rapeatzen, ezakit. Onda iteke olako zerbait, gero balea bideak ere bai, Adibidez, oain El País hasi da, daily bat egiten, oain dela gutxi. Eta ez da iristen hango mailara. Claro. Ez da iristen. Are gehiago, Espainiar estatuan bi daily dauden nagusi, El Paisek egiten duena eta El Diariok egiten duena, eta nahi El Diarioko askoz gehiago gustatzen zait. Eta nik iritsen ez
ondorio baterata da baliabideak. Daily zari deitzen diozu. Eguneroko bat. Bai? Baina egunero, osea, la base bezalakoa edo... Ez. Hor dago genero bat daily bezala definitzen dana, dator New York Timesek intzunetik, New York Timesek hartuzun, da esantzun egunero kaleratuko dugu 20 minutuko podcast bat, gai bat zuretzat azaltzen, ez? Nabarduretatik. Eta esatari batek edo kaleko jendearekin? Edo? Bueno, da This American Life-en estilora, vale. Baina egunerokora eta gaurkotasunari lotua, eta oso fina, bai? Eta daily formatuak sekulako arrakasta izan zuen estatu batuetan, gero. The Daily New York Timesenaren ostean beste batzuk, edabide batzuk hasi ziren egiten, eta bueno. Eta Espainiar estatuan ere, oain dela gutxi, hasi dira egiten ere, eta dago el diariorena, un tema al día, eta el paisena, el país, hoy en el país, ez? Eta, adibidez, esaten dugu, ez? Hizkuntzaren musikalidadea. Bueno, eukilezake... Baina nire ustez ez da faktore nagusia. Faktore nagusia dira baliabideak. Gauzak ondo egiteko behar da jendea eta denbora. Eta jendea eta denbora eukitzeko behar da dirua. Bai. Eta espadakazu diru hori, gauzak azkarrago inberretuzu. Eta gauzak azkarrago egiten badituzu, lehenago aukeratuko duzu zerbait, akaso denbora gehiago eukiko bazenu, edo baliabide gehiago, etzenuken aukeratuko, ez? Eta nire ustez hor dago beste kontu bat. Han estatuetutan industria bat daukate honen inguruan. Sortu dute, esan nahi dute, iragarleak dituzte, dirua dute, redakzioak dituzte. Eta, karo, baliabide horiekin lan egiteak bere abantailak ditu. Radiolab, demagun, ez? Radiolab egiteko, kapitol bakoitza egiteko, ez dut nahi pentsatu zenbat denbora dedikatzen dioten horri. Bai ikertzen, bai ilkarrezetak lortzen, bai kontrastatzen. Claro, hemen nekez euki dezakegu lako talde bat eta lako denbora dauzkagun baliabidekin, ez? Gerturatu gaitezke, bai. Saiatu gaitezke gauzak ondo egiten eta gure erakartzen, bai. Baina baliabideak oso importantea dira denboran sostengatuko den formatu, kalitatezko formatu bat egiterako orduan. Nik uki dezaket puntxa eta zan, ingo dut kristona. Eta ingo dut. Akaso ez, baina ingo dut lehenengo kapitula bigarrena, hirugarrena, baina nork lortu dezake hori sostengatzea denboran. Espakazu baliabiderik zaila da. Zentzu hortan nik amesten dut euskeraz daily bat eukitzean, adibidez. Daily bat, esan dut egunero, bertako prisma batetik gai bat kontatuko digun podcast bat, ez? Hori egitekotan EITBek edo berriak egin behar du. Edo argiak, akaso, ez? Baina orain arte ez da iritsi. Gu beti botatzen dugu gonbita, gu prez gaudela norbaitekin aliatzeko, olako zerbait egiteko. Nei esango nuke Euskal Herrira beti iritsi dela berandu horrelako gauzak. Ni podcastak hasi nintzen entzuten 2012an edo, eta dena gazteleraz. 2017an, proposatu ziatenean horrelako akustiko batzuk lotzeko Marruma elkartean, esan baina grabatuko ditugu eta podcastak saretu. 2017 ez dago hain urrun, baina oraindik esplikatu behar nuen zertzen podcast bat. Eta bai 2019tik aurrera hasi dela, eta batez ere 2020-2021 batean EITB sartu zanean, hor bai notatu dela, bai entzule aldetik eta bai inbertsio aldetik pixkat, indartu dela, pixkat. Baina beti goaz atzetik. Eta aurpegiratzen dudana podcast gintzan da den guztiei da beti daukatela formatu hau. Mai baten inguruan eseri eta hitz egin edo zertaz. Baina ez beste hainbat formatu dela, egia da hasi diela fikziozko seriak eta horrela, hortaz sartuko gara geberanduago, baina kostatzen zaigula. Gauza alternatiboak ezberdinak egiten. Bai, hor bi apunte edo bi ideia. Bat, nire ustez ez gaude podcastgintzaren boom batean. Nire ustez... Euskal Herrian? Oroar. Ez? Ez, nire ustez gaude on-demand edukien boom batean. Eta horrek eragin du podcastak asko aztea eta podcastan boom bat egotea, baina dator elitzateke ongo podcasten boom bat, espalitze egon on-demand edukien boom bat. Nahi eran? Bai,
Netflix eta... 2017an gertatu zen, okrespanago 2017 izan zen, Netflix ez dauek sekulako askuntza izan zuten Espainiar estatuan, da Europan eta hainbat lekutan. Estatu batuetan lehenago izango zen, ez? Baina pixka lehenago. Horren ondorioa izan da, nire ustez, nire iritziz, gertatu den podcasten boom hori, eta oraindik bizitzen ari garena, ez? Baina da, zeharo lotua on demand eduki. Eta horrek esan nahi du nire ustez, geratzeko etorri den zerbait dela. Salbuta gerra mundial bat baldin badago, baina geratzeko etorri den zerbait dela. Ez? Hori batetik. Eta bestetikan lehen aipatu duzuna, beti atzetik, ez? Oroar gertatzen zaiguna da, gure kultura subordinatu dela Espainiar estatuko kulturara. Oroar gertatu da, eta gertatzen da, guretzako referenteak Espainiar filtrotik datozela. Alegia, Espainiarre kopiatzen dute zerbait egiten dena beste leku batean, eta guk Espainiarrei kopiatzen digu. Eta nik hor bai, ez da erresa, baina ingo nuke dei bat, saiatzea beti iturrira, ez? Edo alik eta iturrietik gertuen eraten ura, ez? Eta hori izan daiteke estatu batuak, baina izan daiteke Latinoamerika batzutan, ez? Latinoamerikan gauza oso interesgarriak egiten dira, formatu oso interesgarriak egiten dira. Egia da, mundu globalizatu honetan eta imperial honetan, dena datorrela estatu batuetatik, ez? Eta hori ere kritikoak izan bergara horrekin. Zergatik konsumitu edo entzun, edo irakurri, edo ikusi behar dugu beti estatu batuetan ondo funtzionatzen duena. Ez? Eta zergatik ez gara begiratzen ari beste leku batzuetara, ez? Zergatik entzuten dugu estatu batuetak trendin izan den talde bat, eta ez Txinan edo ez dakit, Japonen. Ez? Bueno, azkenen tendentzia batzu daude, eta hoien kontraitea ez da erresa, baina bai erresagoa da Espainiar estatukoa entzun beharrean, ikusi beharrean, eta irakurri beharrean, saiatzea bilatzen, osasungarriagoa irutze zait, estatu batuetakoa zuzenean irakurri entzun eta ikustea, Espainiarre kopiatu ostean egitea baino. Gauza simple bategatik, hemen gure kultura eta gure hizkuntza subordinatua dagoelako, eta badagoelako leian Espainiar estatuarekin, espainolarekin, hori egunero bizi dugu, ez, diglosi hori, ez? Estatu batuetako imperio hobea da, ez, baina ez gaude egunero bere menpe. Hori da. Ni ez da originala naizelako, Ni Latinoamerika da gaztelera ulertzen dudalako. Bai. Ingelesarekin ez zait pasatzen hori. Baina bai, adibidez radioambulante bezalako plataforma bat edo podcast bat atsegin dudala, abarkatzen dutelako Latinoamerika guztia. Eta kapitulo bat peruarrez izan daiteke, gazteleraz, baina Peruko gaztelerarekin, beste bat argentinoz, beste bat inkluso Brasilien egin dituzte kapitulo batzuk, orduan kapitulo bakoitza dauka kolore bat. Eta ze polita litzateken horrelako zerbait Euskal Herrian. Zeren ematen du Gipuzkoan egiten diren podcastak Gipuzkoan entzuten direla, Bizkaieraz egiten direna, Bizkaian bakarrik entzuten direla, eta zego polita litzateken... Hori ala da? Susmoa dut. Ez dakit. Bal, excepzio batekin. Archipelagoa. Bueno, archipelagoa... Sartu dituzuelako ahots ezberdinak, eta hori egin beharko litzatekela, baina beste askorekin ere bai. Hor, gero beste kontu bat, eta da, Espainiar estatua oso txikia da. Espainiar estatua podcastgintza askoz gehiago garatzen ari da Kolombian eta Mexikon, bai. Ez Espainiar estatuan baino. Eta hori kontatu behar da, Googleen fikzioak egiten ari gara, eta egon gara kontaktuan plataforma handiekin ekoizpenak egiteko. Madrilen bilera batzuk auki genituen. Spotify, adibidez jartzearen, gu bildu gara Spotifyekin. Espainiar estatuko eta Italiako Spotify daude atarki berean sartuta, baina askoz ere
indar gutxiago daukate Kolombia, oza, Latinoamerikako Spotify, baina adibidez, askoz produkzio gehiago egiten ditu Spotify Latinoamerikan, Espainiar estatuan baino. Egin izan ditu, orain ematen du atzerakada bat gertatzen ari dela, ekoizpenetan eta fikzioan bintzat. Ba, esan nahi dut, tamaina hartu bertzaiola denari, ez? Gu beti gaude Espainiar estatuaz begira, hola, referente bakarrik izango galetzen zela, baina eske Kolombian eta Mexikon gauza askoz gehiago egiten ari dira. Eta Txilen ere bai. Lehenago iritsi ziela ara. Bai, seguro, han daukate harreman zuzena estatu batuekin, ez? Asko zuzenagoa. Baina esan nahi detena da, beti gutxi ezten begiratzen da Latinoamerikara, ez? Ematen du dela Espainiar estatuaren albo auzo bat bezala edo iaia subordinatu Espainiar estatuari kontrakoari da gertatzen, ja. Gertatzen ari da matriza dagoela han. Eta Espainiar estatua dagoela ara begira. Eta han gofestara joan nahian. Eta ez du lortzen hori ere, ez? Esan nahi dut, bai, oso polita da, erradian bulantek elilok ere egiten duna. Baita. Elilo da gehiago notiziario bat antzekoa. Daily bat, daily estiloko zerbait, bai. Aztekaria, bai. Aztekaria da, baina formatua dailianena, elilokoaren oso berdina da. Baina bai, oso interesantea da, bai. Eta bueno, nik sinisten dut hemen ere gure gabeziekin, ze bueno, lehen editziten gara mikrotik kanpo, ez? Podcast gintza indartsua da, gauza amater asko dodelako, edo semiprofesional asko, nahi balin badezu, edo... Eta horrek, hori oso ondo lotzen da euskal ekosistemara, ez? Gu hemen ere bizi balin bagara eta gauzak egin izan baditugu, beti era semiprofesional edo amater batean egin ditugu. Irrati libretatik gatozelako ere bai. Ere bai, eta hori oso beharrezkoa da. Hori mantendu... egiteko modu hori, horregatik espalitz ez ginateke existituko, ez? Oroar, nik parte hartu dudan proiektu gehienak amaterrak izan dira. Borondatez eginak. Oain arte, bizitza osoan. Eta egin nahi ditut, ez? Baina podcast gintzak dauka hori, eta dauka zati profesional bat. Garatzen ari dena, ikusiko dugu zenbateraino garatzen den. Eta guk apustu egin dugu alde horren alde, bai? Horrek ez du esan nahi, ez dugu nik parte hartuko edo parte hartzen proiektu batzutan, zeinak ez diren estandarroietan, ez? Baina guk ulu median egin dugun apustua da, bueno, produktora bat egitea, audioa lantzen duena, podcast gintzan hariko dena, eta beste hainbat kontutan, soinu diseinuan landuko duena, baina, bueno, helburu bezala jarri duena, Euskal Herrian ere egingo ditugu euskaraz ekoizpen profesionalak. Eta orain arte lortzen ari gara. Egia da, zailtasuna dauzkagula, ez da erresa. Beti finantzazioa beti leku berdinetik dator. Lehenengoak direnak, burua sartu behar hori beti zailagoa da. Behin bidea egina dagoela, bueno. Bai, baina ez da erresa, edukien munduan eta edabideen munduan logika oso kapitalistak daude. Zan nahi dut, internet oso basatia da, oian bada. Eta zenbakietan begiratzen da, ez? Arrakasta. Eta zentzu hortan gure komunitateak ez dauka papel erresa. Zan nahi dut, iragarkia jartzen dituen enpresa batek begiratzen du zenbat entzule dituzun, zenbat ikusle dituzun, eta interneten mundu globalizatu hontan Euskal Herri osoak ikustea izango litzake zenbaki arrakastatxu bat eukitzea, ez? Eta hori ez da posible. Orduan, logika horren baitan, horregatik oso importantea da ehun amateur hori edo ehun semiprofesional hori indartxo eukitzea. Eta nire ustez aspiratu dezakegu, edo helburu bezala izan dezakegu, bueno, guk ere gauza profesionalak egitea, ekoizpenak egitea, artxipelagoa ipatu duzu, ez? Olako gauzak egitea, ez? Baina ez da erresa, zan nahi dut, uste bai azu txapa botatzen jarri. Itz egiteko zaude hemen. Influencerren asuntoa, ez? Claro, es que hor sare soziala daude ere bai. Ni naiz influencerren aurkakoa naiz, bai? Logika horren aurkakoa.
irakurri izan dut Euskal Herrian influencerra berritugula, ez? Euskeraz influencerrak da. Dientzun, irakurri nizun erreferenteak. Diferentea da, bai. Zan nahi dut, influencerra da, bere influentziatik bizi dena. Eta niri hori perversoa iruditze zait. Alegia, zure helburua influentzia baldin bada, nik ja hor, iruditze zait, zilegi izango da, baina nahi ez zait ondo iruditzen, ez? Ze horrek eragiten du, influentzia hori lortzearen gatik, edo zer egiteko presaudela, edo ia edo zer, edo muga oso gutxi dituzula, ez? Eta erreferente batek aldiz, esan nahi du, makoki ezaguna da podcastak egiten dituelako, demagun. Edo Juana Larrañaga ezaguna da futbolean oso ona izan zelako, eta horrek erreferente egiten du. Alegia, zuk zure alorrean gauzak ondo egin izanagatik, erreferentzia izan zaitezke, egin batean edo bestean, jende bat entzat, ez? Eta hor dago nere ustez guk behar deguna. Guk behar degun jendea da, dena delako lanean, dena delako alorrean, ona edo erreferentea den jendea. Eta horregatik eragina aukiko du, baina eragina ondorio bada ez helburua. Hor ikusten dut nik. Eta interneten horrek beldurra handia ematen diz. Entzuten dut, influencerra bertugu, youtubera bertugu. Bai, behar ditugu. Logika horretan galduta gaude. Influencer batek ez du euskaraz egingo edukia. Ez jende askoren gana iritsi nahi balen badu. Claro, ze bestela etzara influencerra. Hor dago kontua. Batalla hortan, egiteko beste modu bat aldarrikatu behar da. Beste helburu batzu jarritan, ere ustez, helburuak ezin du izan milioika jendearen gana iristea. Hori ez da helburu bat. Horregatik esan izun zu erreferente bihurtu zarala, eta gainean oso urte gutxitan, 2000, ez dakit, ze urtetan hasi zinen, barruan gauderekin? Ez akordatzen, 2018, ez dakit. Horrelako zerbait bai. Eta ia hasieratik esan ze erreixa entzuteko, ze interesagarria, ze lasai hitz egiten duzun, ikasi nahi nuke hori ere bai. Baina, eta zenbat urte pasadia, 4-5 urte, eta, 3 terdi igual, estudioa montatu zenuten arte. Estudioa dendera urrian urte bete ingo. Horregatik, hori, bolondrez lanetatik eta profesionalizatzera urte gutxitan egin dituzu, saltatu ditugu zure proiektu pila bat, zeren daukazu gaitasun bat, zerbait egin nahi, eta lortzearena. Lortzearena ez da podcast bat egin nahi, eta grabatu dut, ez baizik eta kalitatezkoa, eta infrastruktura batekin, dokumentalak, musika taldeak, zoaz lortzen. Eta ez dakit hor dagoen gaitasuna, gauzak ondo egitearena, baina gero ere bai, bakizun salseatzen nola bete, ez dakit, laguntza horriak, diru laguntza, ez dakit, horrelako zerbait. Oso diru laguntza gutxi lortu ditut nik, nola lortzen dira inbeste proiektu aurrera ateratzea? Burugo horrat izan da. Ez dakit, gero egia da, bakarrik ikusten diala aurreatea dianak, Ego hankasartzeak ere ez ikusten, edo bururatutako gauzak eta ez direnak atera. Baina hori denak, Gertatzen dira. Nik gehiago dauzkat horretatik. Baina dano dauzkagu, Ez burugo horkeria, eta gero, ez dakit, hankasartzetatik ikasten da ere bai, proiektu ezberdinetan asko ikasi dut, zuzeun adibidez, zuzeun Asierretxe berriarekin, proiektu xume bat zen, baina bere publikoa daukana, baina niri asko ikasteko balio izan zidan, Iñaki Larrañagarekin, besteak beste, nire lankide hoin Radio Euskadin dabil, eta asko maite dut, Iñaki, eta berarekin lan batzuk egin genituen arro nagoenak, ez? Eta bidean asko ikasten da, gero apustuak daude, adibidez, ulu apustu bat izan zen, pandemia garaian, eta apustu bat izaten jarraitzen du, ze estudion tamalin bagaude dago apustua daolako atzean, ez?
geure kabuz egin dugun apustu bat, eta lan askoren fruitua dena, bide batez. Esan nahi dute... Eta inbertsio bat dagoela hemen. Bai. Zor bat dago hemen, bai. Hemen zor bat dago, Kontatzen diana, ez dakitzen bat urteetan izango da gurea, ez? Gu ez gara narkotrafikanteak eta ez daukagu dirurik zuritzeko, hemen inbertsio bat dago eginda, inbertsio bat oinarri batekin, lana daukagu, eta perspektiba lana aukitzeko epe ertainean, eta luzera espero dugu. Esan nahi dut, bai. Baina hor lanak ere bai, esaten duna, lanak ondo egin behar dira, zeren ez da, estudioa bat duzu, eta podcast batzuk autoekoizten dituzu, baizik eta gero ere bai, lanak sartu zaizkizue edo bilatu dituzue. Bai. Eta kalera bezalako etxe batekin lanean, eta hor salseatzen edo, ez dakit bereziki gaitua zauden, edo... Ze salseatzen? Bilatzeko, tabakalerakin, ez dakit zer, ispilu beltzak, ero bai... Lanak hartzen du. Hori da nere eskarmentua. Esan nahi dut, gu ez dugu bereziki lan komertzialeki. Ez gara joan arrantzan. Igual bihurtu zeate pixkat itxasargi bezala. Niretzako deigarri egin zeraten bezala, beste batzuentzako ere bai, eta esan, mira, hauekin igual... Bai, a ber, azkenen proiektuak atera ditugu, batez ere ITB-rekin egin dugu lan asko, gero beste horrek ekarri ditu beste proiektu batzuk, eta proiektu horiek beste batzuk hola ibili gara. Ez orain bai hasi garela pixkat, bilerak egiten beste eragile batzuekin, eta gure burua aurkezten, ez? Baina orain arte inertzia batean ibili gara. Inertzia hori zer da, gure lanak ondo egin, eta zetozen lan berriak aztertu parte hartu genezaken, ez? Eta hortik batea zan orbitalaika ere, bai? Flipantea. Orbitalaika atea zan, Josean Perez Ledorekin harremana genuen archipelagotik, berarekin bileran baten genuen, berak egin ditulako fikzioaz, egin zitulako lehenengo fikzioak Espainiar estatuan, eta oso gidoilari ona delako, referentzia batzuk galetu genizkion, eta berak hor, ja bere radarrean sartu ginen produktora bezala, ekoiztetxe bezala, eta hortik etorri zen eskaintza, eta hortik, horren bitartez Mediaprorekin harreman auki dugu, eta beste parea proiektutxo egin ditugu Mediaprorekin, horrek ekartzen du beste bat, azkenen saretzen zoaz, eta saretzen zoazen enean, lanak etortzen dira. Gure apustuan profesionalki ontatik aritzeko eta ekoizpen profesionalak egiteko orain garatzen egaren estudioak gakoa da. Ze egin deguna da bi izati dauzka gure ulu maiteak. Bi pezera edo. Ez fizikoki, Vale. Ulu media, ekoiztetxea, eta ulu estudioa. Eta ulu estudioak baliatzen diogu, saretze hori onditzea. Alegia, edozein eragilek estudioa behar badu, eta gure jakintza behar badu, grabatzerakoan edo, hori eskaintzen dugu, ez? Eta gero dago ulu media, dala guk ekoizten ditugun gauzak. Eta hor bai gu, pixka selektiboa gara, gure ekoizpenean, ez? Eta gure ametsa da, ekoizpen propioak egitea. Ez inorentzat egindakoak, ez? Hori oso zaila da, ze finantzazioa eskatzen dut, ez daukagu orain, ez? Gure finantzazio propiorik ez daukagu. Baina, bai, gustatuko litzai guke, adibidez, arrezikus ezina, gazteleraz el muro invisible atea zan, eta buen frantsesez aterako da, orain. Hori da Irailaren 30 hori da This American Life-en egin den gertukoena, edo formaturi badaka gertuko. puntu bat, bai, hola, reportaje podcast dokumental puntu hori, 6 kapitulokoa. Hori abidez, sorburuan, ekoizpen propioa zen. Hor laguntza bat lortu genuen Gipuzkoako foru aldundiaren partetik, eta hasi ginen gure kabuz hori egiten, ez? Gero ETB-ek erosi zuen. Eta orduan, azkenen bihurtu da ITB-ren podcast bat, ez? Baina, sorburuan gure proiektua zen. Guk nahiko genukena da, aldegun neurrian, saiatzea erabakitzen zer nahi duen egin, eta gure proiektu propioak geure kabuz kaleratu, ez? Baina, hori, ez dakit, iritsiko den, espero dugu mendiparat urtera edo, proiekturen bat propioa, inorentzat egin ez duguna kaleratzea. Baina beste bat
batzuk erosten duten bitartean, bueno, zuloak tapatzen doa, zero, bai. Bueno, guazen pixkatatzeran, Bai. Ez gera sartuko bertsolaritzan eta hori dena, nik uste baduela zerikusia gutxinez hitz egiteko eran, nola hitz egin, nola kontatu gauzak, baina zuzenean jungo naiz barruan gaudera. Bai. Ez dakit ze urtetan izan zen estatu batuetara bidaia? Pues, enaiz akordatzen, 2007, uste, 2006, ez dakit olako. Vale, eta gero 2018an hasi zenuen barruan gaude, Bai, ideia horrekin, nola egosi zen ideia hori edo... bueno, nahi nuen estudiotik kapo egin zerbait, osea, nuen nahi hasi irratiko formatuan, eta iruditu zitzaidan persona bat ezagutzeko modu egoki izan zitekela bere etxera 2 mikrofono sartzea, ez? Eta hori bihurtzea, osea, lekuari berari ere pixua ematea. Eta bueno, hortikan hasi nintzen pentsatzen formatua nola izango zen, ez? Norbaiten etxera zoaz, ateak zabaltzen dizkizu, Soinuak. bilatzen dezu leku bat bere etxean bi mikrofonoa jartzeko, eta elkarrezketatzen dezu tipa edo tipa, ez? Eta hortik atea zen formatua, bai? Egia esan, olako simplea izan zen, asuntoa. Eta nola aukeratzen dira gonbidatuak edo ze etxetara sartu? Gerozta zailago aiten nahi zait, bai. Ze laguna bukatu zaizkitu? Ez. Badago jendea, baina, klaro, bai, ez zait erresa egiten. Barruan gaude niretzat da oso, da podcast kutxuna, bai, niretzat. Podcast kutxuna da, niretzat lehenengoa izan dalako, eta gero badio dalako kariño berezi bat, formatuari eta tira, esan dezagun personaiak noren etxera sartu aukeratzea zaila itezei dela. Ze komodo sentitu behar naiz, sentitu behar dut badago zerbait kontatzeko, ez da oso eskema erresa. Ez da persona ezaguna barruan gaude, ez. Bilatu behar diot ertzen bat, niretzat kontagarria dena, ez dakit, ez da erresa esplikatzen, baina bai, euki berde dela feeling bat, edo euki berdet sentsazio bat, esateko bai, bere etxe hortan sartuko naiz, ez? Eta da bi aldetatik, batetik personak nerekiko euki behar du, bueno, lasait zea bat, ez? Sentsazio bat, eta nik personarekiko. Hori normalean ezagutzen zeratenean erresagoa da. Edo ez. Batzutan gertatu izan zen, bueno, egia da ondo atera dira oroar, baina, bueno, niretzako danak dia ederrak, baina persona ezaguna balin badet, oso laguna balin badet, elkarrezketa ez da inerresa, ez da erresagoa, izan daiteke erresagoa, baina batzutan ez da, ze ezagutzen gera, oso ondo, eta distantzia pixka behar da. Eta gero, gertatzen zaitu hain, lehen ez zitean gertatzen, hain gertatzen zait, elkarrezketatu batzuk barruan gaude ezagutzen dutela. Eta igual batzuk inkluso denak entzun dituztela. Ja, portaletik igozea grabatzen, Ez gertatzen zait batzutan, karo, formatua ezagutzen balin badu entzuten ari danak, oza, elkarrezketatzen ari zeanak, bueno, trampa danak ezagutzitu, badaki zertaz doan kontua. Abestiak prestatu. Sorpresa galtzen da, batzutan. Takit. Bueno, egia esan, askotan egite date galdera bat, da, barruan gauderen bat aukeratu beharkoa zenu, entzuteko, zein aukeratuko zenuk, eta egitan esatizut, nago ezbertan, ezin dut aukeratu. Inoiz ez lortzen aukeratzea bat, esaten apaitu hau entzun. Zeteni diet kariño bat, bai. Nik ez dizut egingo 3 abestiena, eta horrela ze... Hori barruan gauden ez tegoen, ez dut beste egiten, barruan gauden abesti oso gutxi egoten dira normalean. Badago batenen bat, badago kapituluren bat, besti gehiago daudena, baina normalean ez da beste formatu dutan bezala, eta zehatzen naiz... Niretzako oso zaila izango litzateke aukeratzea, eta horrela, podcastetan bai ez dakit 60 piko inditutu, 80, igual?
iruritamalau, bai. 34 bat aukeratzen. Keba, ni ez dizut hori, lasai. Bueno, musikan ere bai egontzera, eta ez dakit horrek balio dizun, ez dakit melodiak, edo, abestia ez da zurea? Ez, abestia da irazokirena. Pim, barruan gaude... Barruan gauden hasierako abestia da, irazoki enkarguz eskatutako pieza bat, bai. Ai, igual banekin. Bai. Nire memoria. Bai, hor, azkenean, barruan gaudea zinenean, 2018an, irazoki lapurtu nion nik, hartu nuen bere abesti bat, lapurtu ez, erosi nuen bandkampean, erosi nuen. Baina hartu nion, da erabili nuen bere baimenarekin. Eta gero, ETB-en hasi ginenean egiten, deitu nion da zen bitu, orain diru pixka badaukat, eta mesedez egingo duzu piezatxo bat, eta egin zidan. Eta egia zen, arreboteko modukoa. Bai. Nola dien gero ere bai, hori pixkat euki behar dezu zure kasuan horrela da, baina kontratu batean abesti bat, gero beste medioetan edo igual Spotify jartzen dizu problemaren bat, edo iVoxek, edo... Normalean abestiak orain hasi dira gehiago kontrolatzen, batez ere abesti luzea jartzen baituzu, eta horretik, ni barruan gauden espada beharrezkoa ez de jartzen abestirik. Daukagu abesti liburutegi bat kontratatua, eta horrek, orduan bertako musikara biltzen denik montajerako. Baina, Dios Fermin Muruzaren kapitulan, musika dago. Baina ez den nahi ere abesti bat oso hori jarri, ez da, formatuak ez du hori eskatzen. Gehiago da, kontatu behar bat zerbait, abesti batekin lotura dukana, orduan jartzen dut, baina igual zatitxo bat, edo... Baina inteligentzia artifiziala ja, takita, 13 segundutan edo detektatzen dizu, eta batzutan gu hori egin behar izan dugu, gure akustikoetan. Nik ez dut euki problemarik, barruan gauderekin. Egia da, Estamos Dentrorekin arazotxoren bat euki degula. Estamos Dentro gaztelerazko versioak, Spotifyek detektatu ditu pare bat, eta bota dizkigu pare bat kapitulo. Hor arazo bat daukagu, baina ni zaitzen naiz beharrezkoa espaldima da ez erabiltzen eskubideri gabeko abestirik. Guri pasatzaiguna beste gauza bat da. Eta batez ere YouTuberekin. Guk grabatu egiten ditugu kontzertuak. Ez ditugu diskako abestiak erabiltzen, baina diska oso akustikoa balin bada, detektatzen du gu diskatik lapurtuko bagenu bezala. Eta garo, hor dago kriston lana, YouTuberekin kontaktuan jarri, kontratua erakutsi guk egin dugula grabaketa eta hori dena... nekeza da. Horregatik, ezakit, talde elektronikoa da, ez daukanean disko bat grabatua erresa da. Edo oso elektrikoa balin bada, edo, baina oso akustikoa balin bada. Berez, egia da, edozein abesti erabiltzeko, berez, abesti erabiltzeko eskubidea behar dituzula. Beste gauza bada, hori nola laulotzen den, lehen esan dugu irrati pirata batekin, edo, hori margolariarekin gertatzen bai. Margolaria filmean Nil Jaunen abesti bat jarri nahi nun, eta montajean jarri nun. Ze momentutan? Ez dago, jarri nahi nun. Baina, esan zidaten, ekoiztetxetik esan zidaten, eskubideak lortu ergenitula, bestela ezintzala jarri. Eta nik, benetan abestia jartzeko, ni ordu oso naif, ni ere, zerretik ezingo ez jarri, ez? Baina, evidentemente, berez, eskubideak beti uki horretuzu, bestela, botatzen dizute, ez? Eta ni jarri nintzen harmanetan, diskografikak, no? Bai. Eta 80.000 euro eskatzen ziguten. Abesti hori jartzeko. Orduan, imaginatu... Esplikatuta azala dokumental bat eta oso txikia. Imaginatuko zuen bezala, beste zerbait jarri behar izan genuen. Ez zati, 80.000 euro izan, ez da seguraski dokumentalaren kastua. Bai. Orduan, hor podcastin, gero dago beste arazo bat podcastin txan da, archipelagoa, bai? Archipelagoa da 8 kapituluko demoraldia dira, 3. demoraldia kaleratuko da abenduan. Eta da, serie bat.
serie hori ezin dugu registratu egile eskubideen plataformetan. Podcasta dalako? Ez gaek, ez damak, ez inork ez ditu gestionatzen fikziozko podcastetako egile eskubideak. Hor dago bazio legal bat. Ikaragarria, ze, claro, Josean Pérez Ledoak nitzeiten nun. Josean Pérez Ledoaka Gran Apagón, Gran Apagón, Guerra 3, azkenengoa La Firma de Dios, sekulako fikzioa dauzka gazteleraz, ez? Ez du egile eskubide euro bat ere kobratu. Ez dagolako, plataforma hauek ez dutelako gestionatzen podcastako, ez du inork gestionatzen podcastetako egile eskubideen meloia. Eta dago kriston bazioa hor, kriston butxune legala dago. Eta horrek noizpait esplotatuko du, segurazki. Baina, bueno, hori kuriosidadea, Bai, baina ez dakit, hau ikusten ari den norbaitek ez duen hori aprobetxatuko. Beldurra ematen dit, erabili, besten podcastak hartu eta erabili. Bueno, bestelar erabili, hori ez da inbeste inork erabili ez dezan. Gehiago da emisio bakoitzagatik EITB podcasten, edo Spotifyen, edo danadalako emisio bakoitzatik berez. Musikarekin, pelikulekin eta egiten. Gertatzen den berdina. Baina podcastetan utxune legala dago, oraindik. Hor, bai. Bagian kolektiboa bat sortu beharko dugu horrelako egile eskubideak bermatzeko eta... Ez dakit, hortan energia gehiagi gaztatzea komenidan, baina... Euskaraz bat zegoen... Bai. Hori da. Ez dakit zertan dan hori. Ez dakit. Hori musikarin bati galdetu erko zaio. Txusta. Gure soinu teknikaria bertakoa da. Galdetuko dugu. Oso ondo. Zart kolektiboa. Bai. Horre bai sortu zenuten. Hori bai pandemian izan zen, edo... Pandemia aurretik hasi ginen, eta pandemiak zaplasteko amantzigun arpegian, bai. Bueno, hor, txusta ere bai, badago balio dute kolektiboaren barruan, eta hor, uste daukazuela ideologia berdina, da pixkat, artista batzuk besteak laguntzearena, edo... Bai, da, taldetzearena. Lehen aipatu dugu, ez? Mundu globalizatu hau, bueno, oso individualista da. Eta bai, disketxak gaiztoak ziren, eta zeak gaiztoak ziren, eta beste, baina, bueno, behitzat taldetuta zegoen, egitura bat zegoen, orain ez dago egiturarik. Eta autoprodukzioa, autokoizpena oso ondo dago, ez? Do it yourself. Hori, badauka alde positibo bat, baina oso negatibo bat ere bai, nire ustez, eta da, ekarri duela norbere zilborra baino ez begiratzea. Durangon eukitzea estanak norbere izena bizenekin. Eta miresten ditut horko artista pila bat, baina esan nahi ez da inorren errua, hori. Baina egia da, inertziak eraman gaituela hortara, ez? Autoprodukzioa, autokoizpena, oiana, eta norberak bere janaria izatu dezala, ez? Eta zentzu hortan, zart bai izan zan, eta da, saiakera bat horren kontra egiteko. Eta taldetzeko, eta saiatzeko proiektuak elkarrekin ateratzen, edo besteren proiektuak babesten. Bai, ez da erresa ere, ez da erresa. Ez da erresa taldea kudeatzeak bere zailtasuna dauzka. Baina nire ustez lortu beharko genuke komunitatea indartzea. Esparru guztietan, baita musikan, eta baita bestelako esparruetan ere. Hor kudeatzaile lanetan zuden? Ni hor ziren, bai, Arturon pixkat ardura, orain nahi egimendia dabil batez ere hor koordinazio lanak egiten, management agentzia bate bai, bueno, management enpresa ere bihurtu da kooperatiba. Dago, zartek eramaten du hainbat talderen managementa, eta gero dago zarten taldea edo ekoizpen taldea edo bai. Bai, ikusi dut. Gainan, ez berdina da, ze artistak edo zaudeten taldearen barruan, baina gero agendan begiratuta agertzen dira horrez dauden beste artista batzuk. Hori da.
Bueno, helburu horrekin hasi ginen, ez dakit irabazi asmori gabeko taldea ote zen Zart bere sorburuan, baina goza bermatzen dizut, irabazirik ez duen taldea da. Logikoki. Esan etena da, energia asko jarri dugu Zarten, baina borondate asko ere bai, eta bueno, hor gaude, oendik hor dago, eta nik nahiko nuke hor lortu den kapitala, dala kapital humanoa, eta talde kapitala hori mantentzea. Bai. Eta low topet ez da hor dago, lutopet. Bai, lutopet hor dago, orain lutopet geldi dago. Nere bizitzak ez du ematen. Galdetu behar nizun, nondik atatzen dezu nahin beste denbora, baina egia da proiektuak duazela pixkat eskalonatuak bezala, eta... Bai, dana ez da momentu berean ateratzen, eta gero, lutopet hor dago, baina, claro, nik espero dut noizbait beste lan bat ateratzea polit bat, baina orain ez dago hortarako tarteak, pentsa nik bi seme alaba dauzkadala, ere bai, ez? Eta ordu... Nekatzen dute. Bai, bueno, eta alaitzen dute ere, baina... Ba, exigetzen du denbora. Baina, orain bertan nire bizitza dago banatua bi zatitan da familia eta ulu media. Eta hor tartean oso espazio gutxi dago. Eta gelditzen den gutxia, loiteko... Hori da, bai. Bueno, loiteko zaitzen naiz tartea ateratzen, baina, bueno, ez dago zirrikitu asko hor, bai. Bueno, Zart kolektiboan egin zenuen Lotierrena, eta, bueno, hori... Hor bat zegoen lutopeten kantu bat. Bai? Lotaratu berriz. Entzun nahi balin bezu edo, jarri nahi balin bezu edo. Fijatuko naiz. Bai. Bueno, entzun ditut, egia da, ez nuela lutopet ezagutzen, lutopet deiten diozu. Bai. Azken aste terdian edo egon nahi zentzuten, eta... kuriosoa. Bai. Gustatu zait. Aprobau. Bai. Eske, gainean ematen diozu, esan dezu estatu batuetako musika edo kultura eta atsegin duzula, eta pixkat notatzen da, ez? Pixkat ematen dute basamortuko errepidearen marrak, entzuten zadena, bueno, hor pitzigirren omenaldia dago hor tartean, egia da, bueno, bai, a ver, bai, bueno, harmonika bai jotzen dezula. Bai. Osea, nor jotzen du hemen harmonika? Jandazko jotzen du, ez pentsa. Gero beste gozada da jotzea... Ezingo nuke jakin non ikasi. Nor bere buruak, bai, ez da zaila, harmonika diatonikoa jotzea, ez da zaila. Etxean dauzket bi edo hiru eta... Bai. Bueno, garoan ere bai. Garoa, bai. Ez dakit, bueno, zu batez ez zautzeko garoan egon zinean. Ez, donosti, a ber, garoan hasi nintzen, naiz urtez goratzen, baina, bueno. Bai, zaruzko garoan hasi ginen, eta hor erabak izan donostikoa zabaltzea. Grosekoa. Bai, grosekoa, eta hor buru belarri bilik ginen. Ni egon nintzen zorreran, eta egon nintzen amaieran. Donostiko garoaren amaieran. Eta garoa, bueno, ni pila bat maite ditut, Imanol eta Eneko, nire dia lagunak, izan zian lankideak eta lan nagusiak ere bai igual, baina lagunak dia batez ere, eta oso urte intensoak izan ziren. Intensoak zentzu honean, liburu den da aurrera ateratzen, paperezko kontzertuak egiten, paperezkoak ekimenarekin oroar, ez ziren bakarrik kontzertuak, osoigo webunea sortu genuen Eneko Tabiok. Hor sartuko gara. Bai. Ez nuen esagutzen, bai. Eta osoigo webunea hor sartuko naiz, biratzen dut, ontaz hijoa, que guapo, nola, suposatzen duan horatzean daudela jende pila bat ez dakiena zer den, bai. Mesez, konta iguz. Ez, hor nien etorren, zauzko udalean egon nintzen komunikazioan urte bete, garoan sartu horretik. Erreta bukatu nuen udalean, miresten ditut, udaletan lanean dagoen jendea, esan nahi dut... teknikariak edo? Bueno, teknikariak... ez dakit. Baina, bai, iruditzen politikan sartzen da jendeak, edo politika inguruan komunikazioan dabilen jendeak, ostras, ez daukala bat ere lan gratifikantea askotan, ere ustez, Hori da hitza, bai. Bai, baina, bueno, urte bete ginuen bertan, eta gero garoan sartu nintzen, garoan hasi nintzen lanean, eta, bueno, Donostiko garoa sortu zen bezala, ni Eneko Agirrerekin neon sotoan lanean, ni komunikazioan egiten nuen lana, batez ere komunikazioan eta go kulturekimenak kudeatzen garoan, eta sortzen.
Eta hortik lerro oso interesgarri bat atera genuen, paperezkoak izenekoa, eta hortikan hainbat kontu atazian. Eta gero, garoan sotoan web consulting enpresa zegoen, eta hor hasi ginen, eskintzek dituen hainbat zerbitzu, marketing eta komunikaziokoak beste enpresentzat eta bar, ez? Eta hor, eneko eta bioiz okurtu zaigun, politikaren mundua urrun ikusten zen, orduan zen ebai 15 ez? Garai hori, edo horren ostean, edo aurretik, nesa ondo akordatzen. Eta hor, okurtu zaigun egitea, alako plataforma bat, politikariei galderak egin, eta erantzunak jasotzeko. Eta hortik sortu zen oso higo, bai. Hemen digan, ni pixka saltzatu eta gehiagotan basako nahi, jartzen du webunea Madrilekoa dala. Bere garaian zarautzen sortu genuen. Eta zarauztik hasi ginen, zabaltzen, Donostian zarautzen eta Donostia, garoa zan zentroa, bai? Eta hortik hasi ginen, politikariekin eta alderdiekin harremanetan jartzen, bereien profilak sortzeko, eta profil horiek zituzten kompromiso batzuk. Alegia, oso egon profila saltzegatik, komprometitzen zian, jendeak bidalitako galderak erantzutera, baldin eta, beti zegoen hori, babes kopuru bat. Galdera batek lortze bat zituen X babes, erantzutera komprometitzen zian, ez? Eta horrela ziginen, zaretzen, eta geroz eta politikari gehiago biltzen barruan, eta barrez. Beraz, hiritarrek galdera bat egiten dute, hor jartzen dute, eta horreza jasoz gero, politikariak erantzun behar dute, esaldi batean erantzuten dute. Bai, ez dakit, orain segurazki aldatu da webunea, eta orain gauza gehiago, okerspanago elkartei bideratua dago ere bai, elkartek parte hartu ezaten bertan, eta ez dakit oso ondo, segurazki aldatu da, baina, hasiera baten horrela zan, ez? Eta gero, horrek nik garo hau zinunean oso higo proiektutik ere atera nintzen, aldaketa bat behar nuen nik ere, eta baina bai, hori eneko eta biok sortu genuen, goratzen naiz ideia izan genuela zehose hartzen egin jala Zarauzko iparkalean, ukurtu ez egun, hasi ginen hortik antiraka eta gaur daño. Eta sartuko gera kazetaritza, edo kazetaritza aurretikan biologia aukeratu zenula, bai. Ez dakidana zergaitik. Nire ama biologa zan, biokimika ikasi zuen amak. Eta esan zen, bere pausua jarraituko ditu. Nik ere baneukan animalien gatik olako maitasun bat, eta interes bat, beti izan nintzen animaliak harrapatu zalea, eta nahiko abila olako hauzetan. Bai. Zugandillak, muskerrak, hori zarautzen. Bai, eta iratin ere ja preskrituko zu, baina orduan amorrainak eta harrapatzen ditun umean nintzala. Zeratik jakin dut ere bai, Madrilen pasatzen ditula 3 urteak arte. Bai, hori da denok bezala, ez? Gurasoek non lan egin, ara joan behar, eta ni Bilbon jaio nintzen, baina Madrilen lehenengo 3 urteak aitakan lan egiten zuen, eta... Eta Zarautz. Eta Zarautz izan da, ni zauztar naiz. Zarautzeko euskera daukazu. Bai. Zarauztar naiz, baina Zarautzen Bilbotar zat ninduten, ez dakit bazilatzeko edo, eta Bilbon ikasten egon nintzenean, Giputxi zat ninduten, beraz ez dakit dungoa naizen. Nik esaten dut, Naparra naizela. Bai, ni rebindikatzen dut Nafarroa... Euskal Herri guztia Nafarra bezala. Bai, nire ustez aldatu behar da estrategia hortan, bai. Izan behar da kontrakoa, ez da anexionatu behar Nafarroa, baizik eta gu... Nafarra. Bai. Aldarekatu behar gara Nafar eta Kito. Horrez dago diskusiorik. Txikiak doreak egiten duen bezala. Hori da. Horrez dago eztabaidarik. Hori egin ezkero, haizu, autodeterminatzen gara Nafarrak eta listo. Bai, niri berdintzen. Baina, hori frikismo politikoa da, eta... Bai. Eta gero biologia esan zenun, hemendik ez? Bai, horre erratu nintzen, eta bigarren urtean enuen itxoin azterketetara zuzenean guraso izan nien enuela ondo aukeratu. Gainan orain dikan biologian zaudela egin zen duten horrelako kazetaritza... Arrabots.
Hori zertan, fanzine bat? O? Fanzine, revista fanzine etxo bat egin genuen, bai. Eta hortik ja esan zen, kazetaritza. Gustatzen zait historia kontatzea, da? Bueno, gustatzen, bai, idaztea, eta, bai, neukan olako gogo bat historia kontatzeko, kontagintza, pixkat formatu ezberdinetan, eta horrek eraman induen kazetaritzara, eta ondo aukeratu nuen, orduan bai, asmatu nuen. Notatzen da ditu? Ni uste eta ondo aukeratu nuen. Gustoko lekuan topatu nintzen, eta horre zautu nuen Asier Etxeberria, hor ja kazetaritzan hasi nintzenean, bigarren urtean edo zuzeun sartu nintzen, bekario bezala. Ja existitzen zalenagotik? 2009an. Bale, zuzeu, eta gero hasiko zan zuzeu podcasta. Hori beranduago, bai. Zuzeu ni aspaldi hasi nintzen, bai. Hasi nintzen, zuzeuren sorreran sartu nintzen barrura. Sortu zanean. Eta gero, Urola Kostako itzan egin nituen praktikak, Noticias de Gipuzkoan kultura atalean, eta horra zautu nuen Juan González Andrés, Cristina ere bertan zegoen, eta Ruth Pérez de Anucita, Joseba Imaz, jende interesgarria ezagutu nuen, oraindik ere laguna ditudanak asko, eta hortik, gaur arte. Gehiago ikasten da praktiketan? Lanean ikasten da, nire ustez. Badaude zientzietan eta, danean ikasten da unibertsitatean, da ikasten da eskolan, da ikasten da, eta fundamentalak dira esperientzia horiek, eta irakasgai horiek, baina gero nire ustez gehiengoa praktikan egiten ikasten da. Hori da niri behintzat, hori horrela izan da, nire kasuan. Egiten, erratzen, entzuten ibili denari, ez gutxi ezten zarrak, ez? Entzun behar zaie, lehendik egin dutenei, eta hortik, eta gero norberak hankasartu behar du. Ni hortan espertoan. Hankasartzen utzi behar da, hori da, hoi ni aita naiz, eta niretzako masimetako bat hori da, hankasartu behar da. Ezin da pentsatu lehenengoan ondoat egingo duenik inork ezer. Orduan, bai. Zu beti zure burua gutxi ezten zabiltza, baina hemen ikusten da ondo domina. Gutxi ez, nire baloretako bat, bai. Gazteleraz batez ere, bai. Da nire buruaz barra egitea. Abaitu. Eta euskeraz ez zait ondo maten. Ala ere, behin praktikak bukatuta, lehenengo leku profesionala zuzeu izan zan? Bai. Zuzeun, bekario sartu nintzenean ere, ordaintzen zan. Gaizki, baina ordaintzen zan. Leku bakarrenetakoa? Bai, praktikak... Bai, nire ustez praktikak ordaindu behar dira. Bai. Ez dago aitzakiarik hortarako. Baina, zuzeun ordaintzen zen. Ez da, ni unibertsitatetik atera nintzenetik, beti egon naiz lanean. Ez naiz inoiz egon langabezian. Prekaritatean, bai. Eta normalean soldata txarrak euki ditut, baina beti euki dut soldata, ez? Eta ibili naiz mendikara eta handikona, oreka hortan, soldata batekin, eta gustoko gauzak egiten, eta hor jarraitzen dut, orain nire buruak, autonomo bezala izan naiz urte askotan ibil naiz, urte askotan izan, ez dakiz bat urte, eta orain berriro ulu nabil soldatarekin. Baina, uluren helburuetako bat ere bada lantalde sendo bat lortu eta prekaritatetik urruti bizitzea. Hori da helburuetako bat, bai. Gero ja zuzeu podcasten sartu, sortu zenuten zuzeu podcasta, eta ja hor barruan gaude, eta leheno kontatu dugun guzti hori. Baduzu denborarik gaur egun podcastak entzuteko? Bai, entzuten ditut, pila bat. Podcastak dira niretzat audioak hori dauka ere, bai. Podcastak entzuten ditut, txakurra paseatzen noanean, podcastak entzuten ditut lanera bidean da lanetik etxera, autoan, podcastak entzuten ditut aurra lokartu ostean oean, laguntzen diate lokartzen. Bai, eta edo zini gomendatzen diot. Ni ez. Ez? Ni ezin dut. Ni bai, atentzio jartzen dut eta se jodio. Ni bai, ni nire loezaren arrazoietako bat da buruari bueltako izela
gauzei, ez? Eta entzuten azten izenean podcast bat, enaiz egoten burari bueltaka, eta nago norbait entzuten izketan, ez? Eta orduan lo jartzen naiz. Eta konturatzerako kentzaitu kaskoak eta lo nago. Baina bai, denbora badaukat, eta gero, ulun lanean nagoen ezkero, podcastetan adi egotea garrantzitsua da. Zer egiten ari den jendea, ze gauza ari den kaleratzen. Bai. Venga, gomendioren bat. Gomendioren bat, klasikoak aipatu ditugu. Bai. Entzuten ditut klasikoak. Euskarazkorik ez dugu esan, hemen inguruan egiten den zerbait. Bueno, bai. Zuena gomendatu dut. Bai, a ber, zer gomendagen ezak, ez da erresa, euskaraz ez da gauza asko egiten, zoritxarrez, egiten dira gauzak, baina... Ni 2008 hortan gomendatu nituen euskeraz, Berria FM, bai. Eta gainan azken aldian kriston saltoa eman dutenak bina par sartu dira, eta bai. ITB-ko ezakize estudiotan edo bai. Irrati batean grabatuta, orduan kalitatea eta asko betu dana, zuenak, bueno, New Yorkeko Berriako bai. podcastak ere bai. Bai. A ber, egiten dira gauzak, baina zaila zait gomendioak egitea. Bueno, gazteleraz edo inglesez. Gazteleraz. Bueno, argia egin duena gustatu zait, asko. Zain, berandu egi. Bai, eta hor lerro bat hasi dute, beraiek ere hasi bereen estudio, bereen redakzioan podcastei garrantzia ematen. Bai, berandu egin parre asko egin izan dut podcast bezala, oso txukunak eritu egit. Basilika kolektiboa ere irutze zait oso interesgarria dela, nola egituratu duten beraien kontua eta sakoneta, duela gutxi entzun nuen Kepa Matxanjek Ansoren ari egindako... Oiek intelektualagoa, tia. Bai, oso sakonak. Bai. Batzutan, agian sakonetan, ez? Baina bai, adibidez, gomendatuko nuke Ansoren ari egindako elkarrezketa hori. Irutze zait tono aldetik eta polita zehola, eta gero, bueno, Matxanjek nola begiratzen duen kostumbrismoa eta folklorea eta kultura eta gustatzen zait. Eta gero, asko gustatu zitzaidan Titania, fikzioa. Hau da Manuel Bartuelek egindako fikzio bat. Apuntatuko, bai, oso harrapatu ninduen. Eta, bai, ez dakit ikusi duzun Caso 63, entzun dezun. Sonatu nahi. Bueno, egindan, niretzez gazteleraz egindan podcast, fikziozko podcast horrenetarikoa. Podimon dago. Ez, hori Spotifyen dago. Oi. Eta Txilen ekoitzia, Caso 63, eta gero ingelerazko bertsioa indute. Berdina, baina inglesez. Oso, bueno, arrakasta handia eukidu. Asko gustatu zait, gidoi karagarri ona iruditu zait, eta harrapatze zaitu bete-betean, oso potentea da. De eso no se habla, orain berriro hasiko da, eta ETB-rekin okrespanago, ETB-ek erosi du. Isabel Cadenas Cañonek egiten duen edo zer iritze zaitu komentagarria. Erreferente da? Bai, Isabel Cadenas Cañon iritze zait. Bueno, laguna da, baina bai. Atentzioa jartzeko persona bat iritze zait, ze egiten duen guztia fin-fina da, eta estatu batuekin oso lotua dago bera ere eskola hortati dator, eta, bueno, potentea da. Eta gero estatu batuetan dauzkat hainbat jarraitzen ditudanak, hainbat ekoiztetxe eta Q-Code, dago ekoiztetxe bat oso ona, fikzioak egiten dituna, baina oso potenteak. Eta gero dazkat nire eguneroko entzuketak dira, The Daily, Wall Street Journalek Gimbletekin egiten duen beste daily bat, oso ona, oso ona. Planet Money, hau da NPR-ek egiten duen ekonomiaren inguruko podcast bat, baina beti... Radio Ambulanten anuntzia sartzen dute. Planet Money bada
ekonomiaren inguruan, baina beti erpin edo ertz batetik interesantea. Ados egon ala ez, interesantea ulertzeko zenbait kontu, bai. Eta gero, radiola beti igotzen duten aldiro entzuten dut, This American Life ere, oain gutxiago, baina entzuten dut. Zego mendio pila, gure entzunentzako. Ba, eta gehiago, hemen dakat mobila, behiratuko, Nahikoa, duko. Begira, hau dira jarraitzen dudan podcastak. Hau dira jarraitzen dudanak. Orduan, bueno, beti adinago abertzer argitartzen dan, eta ze aukerak emate dizkiot podcast askori. Baina, bueno, pues, hori. Ez ditu galdetu. Podcasta notatzen duzu, zuretzako da formatua edo egiteko modu bat? Ez da formatua. Formatu asko daude nire ustez podcastetan. Podcasten barruan daude formatu ezberdinak. Esatet formatua... Podcasta da medio bat. Niretzat. Podcasta ez da 2004an podcasta zena. Claro. Orain podcasta beste gauza da. Ezaugarri batzu mantentzen ditu, baina beste batzuk ditu ere. Podcasta da medio bat, eta medio horrek baldintzatzen du edukia. Kontua zein da, oraindik ere, edabide konbentzionaletan, edukia egiten dela irratian pentsatuz. Eta irratia da beste medio bat. Orduan, nik aldarrikatzen dut, podcast mediora begira egindako edukia. Eta horrek zabaltzen duen bat formatu. Aipatu ditugu batzu, baina formatu ezberdina daude, pentsatuak on demand audiorako, alegia podcastetarako. Bai, batez ere, ni beti esaten duena, ez dakit, bueno, ez dut ulertzen, baina, bueno, jendeak egin dezake nahi duena, da podcast bat sortu denbora jakin batekin. Iraun behar du 58 minutu zertarako. Gu normalean ez du hola funtzionatzen. Gure eduki guztiak, eta berentzat, edo beste norbaiten zat egiten dugunean, horkila batekin. Claro. Jartzen dugu minimo bat, eta hortik aurrera, maksimo bat, edo, gutxura bera, baina horrek ematen digu aukera edukia malgu egiteko, ze azkenean espaduzu 24 orduko emisio batean publikatzen, ez daukazu beharrik lerratzeko minutaje batera. Vale, eta maitzeko. Grabatzen hasi aurretik eukidugu hemen debate etxo bat, Spotify, iVoox eta bar. Eukibarko genuke gure plataforma propioa, non igo eta menuak eta denak euskeraz izan? Irutze zait batalla bat galdua dagoena. Alegia, esango bazenit, plataforma sortuko genukela eta funtzionatuko lukela eta mundu guztiak hori erabiliko lukela Euskal Herrian, ni firmatuko nuke. Baina hori ez da gertatuko, orduan merezi du batalla horrek, merezi du energia gastatzeak hortan. Hori esan da, ETB badabil zerbaitetan, badakit zerbaitetan da bilera. Eta aurkeztuko dute aurkeztu berdanean, eta honena opa diot, eta ondo doakio plataforma horri, denontzat hobetu izango da. Nere ustez, lortu beharko litzateke Pocket Cast bezalako plataforma bat, ez da plataforma, da, agregadore bat, Pocket Cast da, hau da, jabeak dira NPR, BBC, eta beste hainbat edabide. Irrati. Da aplikazio bat, eta aplikazio hortan, bilatu dezakezu, zakit ikusten den, hor ikusten da, bitu. Aplikazio hortan, bilatu dezakezu, zure podcasta, beste podcast bat, RSS bidez agregatutako dozien podcast, da oso ondo eginda dago. Bilatzailea oso ondo eginda dago, rankinak, niretzako gola litzake, ETB batek edo jarlaritzak, edo ez dakit nork, edo plataforma bat, edo talde batek, lortze hau euskaraz egotea. Osa, podcastak.eus zena edo, baina aplikazio batean. Podcastak.eus gaina aspaliti dago, hori esan beharra dago, orain egon den muman aurretik ja egoitz hor zegoen, ez, podcastekin, eta
aldarrikatu behar da, ez? Aintzindaria direnak, eta hortan daude hiltzanak. Bueno, podcastak egiten duna, okerrezpanago, daukan bokazioa da, euskaraz egiten dena batzea, ez? Bai, ez dakit, zate izut, batallak eta batallak daude, aukeratu inberdia, ez? Gure energia urria da, eta aukeratu behar da non botatzen dugun. Ni konformatuko nintzateke adibidez podcasta hau dala jabetza publikokoa da, egin batean, naiz eta enpresa pribatu izan, ez? BBC dago tartean. Niretzako ederra litzake akorde batera iristea eta aplikazio euskaraz egotea, eta lurraldean artean Espainia dago bezala Euskal Herria egotea. Eta hor, zailkatu alizatea euskarazko edukiak. Gaur egun pasatzen ez dena, imaginatu norbaitek deskubritu nahi dituela euskarazko podcastak, bai. Ez dago nola bilatu bai. Hizkuntzarekiko. Hori Spotifyekin itzin dugu guk, enbat bilera eukitugu edukien inguruan eta kolaborazio posibleen inguruan, ulu bezala, eta hor komentatu gari nahizu, eta euskara, hizkuntza, adibidez, musikan bai egiten dute. Claro. Euskal musika badaka klasifikazio bat. Guk komentatu genien, eta euskarazko podcastak, eta esan ziguten, ez dutela deskartatzen, adibidez, Spotifyen hizkuntzaren araberako bilaketa. Horreinik ez dago baina. Espero dugu, horrelako plataformetan, aukera hori ematea. Horrek bizibilizatuko luke gure komunitatea, sorpresa bat eramango genuke segurazki, uste duguna baino jende gehiago dagolako lanean, ez? Eta guk aldegun neurrian zaituko gara hori lortzen. Bai. Sorteon, Spotifyri, sorteon, plataforma guztiei, eta eskerrik asko. Ez dakit zerbait geratu zaitun, kontatzeko? Ni Spotifyen aurkakoa naiz, aprobetxatzen dut Spotify daukan irizmena, ulun Spotify asko erabiltzen dugu, ia beti erabiltzen dugu zabaltzeko, baina da taktikoa total. Esan nahi dut... Denak boltsikoan daukaten aplikazio dalako. Ez da, berriro diot, batallak aukeratu merdia, eta gure batalla ez da orain hori ez. Gure batalla da edukiak, kalitatezko edukiak euskara sortu, eta alik eta jende gehien gana iristea. Eta edukien kontrola edukitzea, leheno hasieran eukidego ez da plataformen inguruan, baina podcastak daukaten gauza garrantzitsu bada, zure zerbitzarian dagoela edukia. Eta horrek botere ematen dizu, momentu jakin baten podcasta kentzeko plataforma batetik. Eta ez galtzeko podcasta. Bai, eta migratu ditzazkezu podcastak alde batetik bestera. Orduan, gure batalla da edukiena, ez? Edukiak kalitatezkoak euskaraz, edukiak kalitatezkoak oroar, eta gero aldik eta jende gehienen gana iriztea. Eta, hortan saiatuko gara. Eta albalin badegu, esan duguna, ez? Adibidez, euskarazko edukiak zailkatzea nunbaiten edo bilaketaren bat egotea hizkuntzaren araberakoa, gu saiatuko gara hori lortzen, baina ez dakizen bateraino dagoen gure esku. Zerbait berria prestatzen zabiltzate? Urrengo kurtsorako edo? Goza desentekin gabiltza. Ezin da kontatu. Argitaratu zen fikzio berri bat dator, urrengo urterako, ETB-rekin, 6 kapituluko denboraldi bat, Olobiontea izena duena, eta horraino hitzein dezaket. Olobiontea? Bai. Ez dakizaren. Hobeto. Baina horrekin gabiltza, eta gero beste proiektu batzukin, Etxeparerekin proiektu bat egiten ari gara, Euskal Artisten ingurua, inglesezko podcast bat izango da. Euskal Artistak eta Euskal Sortzaileak dituena erdigunean, kooperatiboen elkartearekin lanean ari gara ere, izpilu beltza berritu hasiko da irailean, eta goza gehiago, bai. Ez dut uste dagoenik gure podcastak entzute dituztenak zuek ezagutzen ez zaituztetenik, baina non jarraitzen zuen sare sozialak edo? Igual, sare sozialako leku hona dira, ze hor argitaratzen goaz egiten dugun lan orduan, bai. Instagrama? Twitterren, abildua Ulu Median, Ulu Media da, okerrezpanago, eta Instagramen okerrezpanago da, abildua Ulu _media.
Eta hor dauzkazue, incluso Bai. argazkietan atzera junez, ikusi dezakezuen nola egon ziren montatzen estudio guztia. Hori da. Ikaragarri izan da. Hemen ikusiko dezu zatitxo bat bakarrik, baina ukidet zortea estudietatik buelta bat emateko, eta oso polita geratu zaizue. Zorionak, eta, bueno, gure... Dana gonbidatuak, estudioetaren edo norbaitek dori kafea tartzera eta ezagutzera, gonbidatua dago. Hori etorbidea 10. Horren, ofizina ezberdinen... Bai, katxiporreta dago hemen ere. Ondoan. Eta, bueno, gu gustatzen bat zaizue gaur entzun dezuena, arpidetu, Instagramen gaude, Facebooken gaude, YouTubeen... Partekatu lagunekin. Bai. Importantea da... Ez dut inoiz esaten. Hori importantea da, ze guk ez daukagu dirurik publizidea egiteko, ez daukagu modurik zabaltzeko, jendeak hau egiten duen oso garrantzitsua da. Hori, ni orain dela gutxi, Groseko jaietan topatu nuen euskaldun berri bat esaten zuena, neri gustatzen zai pila bat, nola da hau, barruan gaude, eta me extraña, tío. Eta, bai. Esan nian, oso ondo aukeratu dezu. Earki. Bueno, mi esker. Zuri, eta laizten arte, agur. Aio. Marruma kulturalak.